Hitza eta ekimenaren urtea izango zela esanez abiatu genuen urtea Euskaltzaleen topagunean. Euskaraldiak eta korrikak bat egin duten urtean, herritarrek euskaraz eta euskararen alde ekiteko gonbitea egin du. Hizkuntzaren bizigarritzeak gizarte ekimen antolatuaren bultzada behar duela azpimarratuz. Urte garrantzitsu eta emankorra izan da 2022 topagunearentzat. 25 urte bete ditu Euskaltzaleen topaguneak aurten. Euskara elkarten mugimenduak egindako ibilbidea azpimarratuz, duela hamarkada bat hartutako norabidean, gizarte mugimendu eragileago bat izateko bokazio saritu da 2022 urte honetan ere topagunea. Ekitaldi oso batekin ospatu dugu federazioaren urteurrena, egindakoa oroituz, baina batez ere eginkizun ditugunei heltzeko indarrak batuz. Aurten lortu da topagunearen aspaldiko amets eta erronka bat, nazio mailako erakundetzea. Ipar Euskal Herriko 6 Euskara elkarte bazkide ditu jadanik federazioak. Ipar Euskal Herriko topagunean lehiestatu da. Koordinatzailea lanean hasi da eta saretze dinamikari ekin zaio. Oinarri sendoak jarri ditugu, erabilera sustatzeko dugun erronka handiari ekina ahal izateko. Euskaltzaleen topagunearen eginkizun garrantzitsuenetakoa da mugimendua zabaldu eta sendotzea. Lurraldez lurralde, ereiten jarraitzeko garaia da. Hurrengo urteotan, uzta jaso ahal izateko. Euskaraldiaren 3. edizioa eginda hitzez ekiteko garaia lelopean. Ariketa masiboa izan da berriro ere. Parte hartze zabala izan duena, bai herritarren eta baita entitateen artean. Gizarte aktibazioaren garrantziaren gaineko adostasun zabala dago Euskaltzaleen topagunean eta bestelako gizarte eragileetan ere. Horregatik, aktibazio ekimenetan sakontzen jarraitzeko borondatea azpimarratu da ekimenaren balorazioan. Eta etorkizunean, behar hori beste eragile eta ekimen batzuetara zabaltzen jarraitzea funtsezkoa izango da. 2 norabide nagusitan antolatu dira 2022an egindako bateratu lanildoaren baitako ekimenak. Batetik, aktibazio eta parte hartzeari lotutako ekimenak egon dira. Bestetik, Euskaltzaleen topagunearen 3. kongresua prestatzen hasteko balio izan duten beste ekimen batzuk. Euskara elkarten mugimendura hurbiltzen direnentzako harrera saioak, aktibazioari lotutako uda ikastaroa, eta Euskaltzale aktiboak saretzeko proposamenak landu dira, besteak beste. Zubi bat euskaratik lelopean, aniztasun egitasmoak zabaltzeko bidean aliantza berriak prestatzen hasi gara. Auzoko egitasmoaren aldaera ezberdinak martxan daude eta erronka da egitasmo hauek Euskal Herriko eskualde gehiagotan hedatzea. Gure herrian dugun hizkuntza aniztasunaren aitorpenetik, euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzeko badugu zeregina Euskaltzaleo. 7.000 mintzalagun ari dira Euskal Herriko hamarnaka egitasmotan asteroko dinamikan. Gero eta gehiago dira sortzen diren mintzalagun egitasmoen aldaera eta ekimen berritzaileak. Eragile ezberdinekin eraikitako elkarlanak, eremu berrietara heltzeko ateak zabaltzen dizkigu. Urteak ekitaldi jendetsuak berreskuratzeko aukera eskaini digu gainera. Horren adibide da Hendaian ospatutako mintza eguna. Bestelako sentsibilizazio ekimenek ere lekua izan dute urteko jardueran. Euskararekiko motivazioa indartu eta eratzeko baliagarri diren ekimenak sortzen eta eratzen jarraitu dugu. Urtarrilean Bilbon egindako topaldian, Euskara elkarten mugimenduak euskarazko kulturgintzan duen funtzioaren gainean hausnarketa egin da. Topagunearen kultur egitasmo aitzindarietako batzuen etorkizunaren inguruan gogoetan ari gara, eta mugimenduaren funtziotik aztertu nahi izan dugu kultur jarduera. Kultura eta aisialdia bizitzeko moduak, kontsumitzeko ohiturak eta eskaintzaren formatuak aldakorrak diren garaiotan, ohiko eskaintza egiten jarraitu dugu, eta bide berriak jorratzen hasi gara. 2022an, kultura errota, udagoieneko ostera, kameratoia, laburbira, irudienea, arrapasank eta beste hainbeste kulturekimen, ohiko formatuetara bueltatu dira. Kultur sorkuntza oparua dugu Euskal Herrian, eta plazak eskaintzen jarraitzea, bada Euskara elkarten mugimenduaren eginkizun garrantzitsua. Kukulaizia aisialdirako topagunea sortu berri den bilgunea da. Euskarazko aisialdia sustatzeko helburua duten Euskara elkarte eta bestelako eragileek osatzen dute erakundea. 16 bazkiderekin hasi du bere ibilbidea. Elkartea egituratzeko lanak egin diren bitartean, lehen egitasmoak diseinatu
finantzazioa bilatu eta proiektuak abiarazten ere aritu da Kukulesi. Udalekuen batzordea abian da, eta kirol arloko egitasmoa martxan jartzen hasi dira, besteak beste. Toki komunikabideen bateraguneak 10 urte bete ditu aurten. Talde izaeran sakontzeko erabakia hartuta du. Gaur egun, 76 hedabide biltzen dituen komunikabide taldeak komunikazio talde izatea du amets. Bide horretan, sektorea bultzatzeko ekarpen oso garrantzitsuak egiten ari da. Plataforma digital bateratua izateak aukera ugari eskaintzen die bazkideei. Edukien lanketan datu kazetaritzan barneratu da bateragunea aurten EITB taldearekin elkarlanean. Adimen artifizialaren inguruko egitasmoak martxan dituzte azken urteotan. Gida komertzialak berritu dituzte aurten plataformaren bidez. Eta azkenik, kirol arloko egitasmo berria lantzen aritu da Tokikom. Urtearen amaieran, gogo eta garrantzitsua jarri dugu martxan. 2023ko udazkenean egingo den Euskaltzalen topagunearen 3. kongresua lantzen hasi gara. Egin ditugu lehen gogo eta aurkezpen saioak, eta bereziki kongresuko hausnarketarako metodologia erabaki eta abiatu da. Aldaketa teoria metodologian oinarrituko da gogoeta. Mugimenduko kidez gain bestelako eragileen parte hartzearekin egingo da prozesua. Aldaketa teoria landuko duen elkarrizketa talde eragilea osatu da, eta lehen saioa egin du abenduan. Hurrengo hamarkadan, ekiten jarraitzeko Euskara Elkarteen mugimenduak egingo duen gogoeta sakonarekin emango diogu ongi etorria 2023 urteari.